1936ko otsailean egindako hauteskundeetan halako hiru erpin edo hiru angulo, hiru bloke bereizten dira. Hiru hankako gizarte bat dago Euskal Herrian. Aldeko lau herrialdeak kokatzen ditut, ez? Alde batetik kostaldekoak, Bizkai Gipuzkoa, eta gero beste alde batetik Araba eta Nafarroa. Eta zeintzu dira indar horiek? Alde batetik indar barri bat sendotu egiten da hauteskundeetan, eta indar barri hori jeltzaleena izango da, hau da Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Nacionalista Vasco, beste erpin bat oso garrantzitsua batez be hiriguneetan eta industri guneetan ezkerreko indar republikano eta sozialistak eta gero Frente Popular moduan bilduko direnak eta hirugarrenak eskubikoak. Eta eskubiko horretan bi eratakoak daude. Alde batetik monarkia barriro indarrean ekarri nahi dutenak, eta gero beste batzuk komunion tradizionalistakoak, eta komunion tradizionalistakoak monarkia indarrean jarri nahi dute, baina euren erregea, hau da, karlisten hildokoa. Eta tradizionalista hauek Euskal Herrien indarra handia hauken. Eta aukera guztiak erabiltzen zituzten, barriro euren monarkia tradizionalista hori, monarkia konfesionala, jangoikoa jarriaz helburu moduan, eta erabiliko dute alde batetik estrategia parlamentarista bat, hauteskundeetan aurkeztuko dira, baina aldi berean talde armatuak prestatzen, entrenatzen, hasi 1992tik aurrera han hemenka. Eta 1996an talde politiko hau, tradizionalista hauek, baita ere euken halako talde armadarako edo zibilek, baina armadarako prestaturik.